Aigira biltzen hor, irurogeita amak bat gazte biltzen aigira egi dasberdinetan dinamika berri baten hasteko. Eta zergatik guain duen tenorea emakutatu dugun, azkenan da ze guai arte horartzen gira pixkat gazte guztiak biltzea ez dela bat ere egisa izan ez dakit etiketa kontu edo zer izan den. Baina azken finean jendea mugitzen da bere egian. Baina dinamika orokor bat zaitea iparralde mailan zaila egiten zaigu. Nahi dugu zinez, guai hartu mugitu etzen jendea oartza orain dela momentua mutzeko eta zerbaiten egiteko bakutsak bere ina. Baina guai badela zinez posibilitate bat zerbaiten egiteko denek alergi. Gauza da Euskal Herriak nahi alez die realitatea zutzen dituela. Ipagaldean dugun eskaz handi bat, da gazterian, gazteria batetik ez dela txegi politizatua, ez da konsientizatua, eta konsientizatua denean ere bai, kultura militante bat eskaldan asko ipagaldean. Ordan hori batetik, eta gero, ipagaldeak duen beste berizitasun bada, bizi izan dituen zatiketa politiko eta historiko guztia. Ordan, bi gauza hau, horien aintzinean, guk aproposik ikusten ginen, ipagaldeari berezitua zaion dinamika bat hastean. Ego aldean, jadanik gazteria pixkat, hor da zerbaiten zai eta gazteria jadanik pixkat pinpilean da, zerbaiten intsoiten, eta hemen azkira bat ere behabiak unduan bumutik hastean, ze gazteak gazteriaren bila duan bahira, eta zinez zerbait irakargarri Rekargarritasun bat ekarri, ze bestela gazteria zalutuko dinamika behi hori. Eta hortako, zinez, bi realitate desberdinetatik hasten gira, eta hortako erabaki hori hartu da bi dinamika paralelo bezala ere maitea, baina bo, noski izango dela erriko problematika irantzuteko dinamika bat, iparralde mailako problematikei irantzuteko tresna bat ere bai, baina ere bai, nazio mailan diren arazoak lantzeko eta noski izango dela lotura bat bi dinamiken harta hori berazo. Kultura militante eskasoren aintzina, guk ikusten ginen behar batzen, dinamika begi hau eta ondutik sortuko den tresna begia, gazteekin, ez baginen astapenetik gazteekin eramaten, ez bagin dituen astapenetik engaiatzen, ez da baietan, mugit dinamika horren definizioan eta funtzionamenduan, ez ginoela lohtuko horien aktibatzen eta kultura militante hori garatzen. Horten, hortik ere kultura militante horren eskasiak behartzen gaitu nun bai, astapenetik gazteekin egiten gauzak. Gazteekin erabaten ez da guztiak astapenetik, zerotik baldin bada ere guztiak horiekin eraman eta horiekin gaiatu horiek sentitu daitezen mugit dinamika edo biharko tresna behiriaren sortzaile bai ipagaldean, bai igualdean diren dinamikak gazte ezkertiak eta bertzaleak biltzen duzten linean guk suposatzen dugu eta segur gira ala edo nola elkar bilduko gira ala edo nola atxeman ditugula elkar aldarrikapenak edo aldarrikapen amankunak eta horretan gure bidea gurutzatuko dira nahi Euskal Herria eta nazio ikuspegi horrek guk aldarrikatzen dugun nazio ikuspegi horrek eramango gaitu nahi alez elkar gurutzatzea. Gaur egun, olako bermerik edo data finkorik, gauza antolaturik edo ez da, baina segur da, mendik, biharko egunetan eta hori garatzeko asmoa dugula. Ikusten ginen guk egizegi antolatzea eta problematika orokoak edo ipagalde edo Euskal Herriko problematika batzuei erantzun aintzin, gaztek
horien editan eragitea eta horien editan militatzea. Ordan ba hori editan eta pagaldeko euskalde ezberdinetan eta egi ezberdinetan hainbat talde sortu dira horien egian eragitzen dutena momentuko eta helburua dugu ba erabat ditugun asairen erabatzen ditugun eztabaidekin ba pixkanaka pixkanaka egien problematika horietatik eta gazten arazo horiet arazo edo behar horietatik abiatuz ba pixkat problematika edo iparaldeko eta euskalegiko gazteriaren behar eta problematiken definitzea. Gazteguna nahi dugu izaita zinez gomidapen biziki zabal bat eta bertan hasteko eztabaidak eta bertara gomitzeko albezain bat gazte eta hor pixkat hasteko eztabaidatzen zer nahi duten, zer diren egin problematikak, zein diren niruko bizian atxaltzen dituzten arazoak eta zinez hortik gero abiatuko dugu gazte dinamikaren prozesua eta beraz, gazteguna izanen da otxailaren dian eta gero remanen dugu ez da baidak remanen ditugu ze antolakuntza nahi dugun ze nola definituko bian, ze problematiken inguruan lan egiten dugun eta bar gero izanen ditugu biltzar nagusi batzu horien guztian finkatzeko eta edudan irailean finkatua dugu hori ez da baida eta definizio gara joan bukaera daukan amortik kursiko zeginen dugu eta ze izanen baina guen dek ez dugu definitu gaztegunaren elburu nagusia ustean jango da bezala da ez da baida sustatzea duan puntu nagusia zinez izanen da goizeko ez da baida gero izango da pixkat animatuago izaiteko izango da bazkaria animazioak izango dira jatxaldean dantza ikutaji bat jokoak piskatzelgak zagutzeko eta azken finan lakusteko bai gazte dinamika gauza asilioa da baina badela ere bai mugitzeko eta ongi pasatzeko aukera beraz dantza ikusgahia jokoak eta ondutik izango da ekitaldi bat piskat laburki presentatzeko zer den gazte dinamika zer egin dugun oai arte eta piskat goizeko bilantxo bat egiteko eta gero izango dira lau kontzertu lehenik zizenaren taldea lehenik egin digute gazte dinamikaren kantuan gazte dinamikako gero izan aga sutarak betagarri eta gero izan aga sutarak ez beledik Muntza horretu da gazte egun horrek duen garantzia ipagaldearekiko eta dinamika begiarekiko guk gaztegun hori pentsatu dugun moduan gaztegun horrek izan beharko du erreferente alde guztietan egingo dugun, ez da behar bidez egingo dugun eskaintza politikoan eta kontzertu, animazio, dantza eman aldi edo beste bidez egingo dugun eskaintza kultural edo animazioetan guk dugun helburua da gaztegun hori gaztegun hori erreferente izanez pixkat uin batzu modura hilbilaramunean gazte guztiek urtaz hitz egitea eta hori dinamika hori hartza erreferentatzat. Gazte egun horrek izan beharko duen funtzioa ere da elkar ezagutza sustatzea. Elkar lana eta gazteak aktibatzeko garai hauetan nola ez elkar ezagutzak kriston garantzio duen. Gazte egun hori pentsatu dugularik ere, eta antolatu dugularik, pixkat aspektu horretan antolatu bai ezagutza edo jakintza moduan, ez da bai den bidez dinamikau mamitzeko asmoa dugu, baina baita elkar ezagutza eta elkar lana bultzatzeko parada izan. Azpimarratzeko da, orain arte iparraldean gazteria biziki zatitua dela eta azkenan gaztainitzak ikusten dituzte ikusten dute ezkertiak abertzale dinamika eruzen dinamika ikusten dute pixka bat jengandik biziki urkun bezala ez
zaket, duritzen zaie, piskat, girela gazte batzu, beti sartuak hortan, beti kristan burua ustea dela eta zaketzer, eta ez dira urbiltzen ditzen horako dinamiketatik. Eta zinez nahi dugu hor gazte egunen, gazteak uler dezaten, hor girela denen problematikeri erantzuteko, eta bakoitzak bat duela lekua dinamika hortan bere berat bizi duena partekatzeko eta zinez denen hartan zerbait eragitzen. Hori nahi dugu zinez lortu ideia hori pasarazten gazte egunen.